Xiberoko ikastolen eta Baxi Nafarroako Maneix Erdozaintzi Etxart kolegioaren aldeko Tulalaika festa 5. ospatu dute Pagolan. Arratsalde on deizuela guztioi eta Baxi euskeraz lortzeko bidean hezkuntza ministroak iragarri du ahozko handiaren zati bat eta bi berezitasunetatik bat euskeraz egin halko direla. Erabaki honen lehen erreakzioak jasoko ditugu gaurko emankizunean. Ipar Euskal Herrian euskaraz ikasten duten ikasleentzat berri ona, izan ere Baxoko berezitasun bat euskaraz pasa ahal izanen dela iragarri du Frantziako hezkuntza ministroak. Sekzio elebiduna sortuko da, hori bai 2028 goiti. Aldaketa zinez handi bat eta badira markadak borroka bazera azterketak euskaraz pasarazteko eta bizki zaila zen, aurrera pausoak eta gero batzutan ministro aldatzen zerarik bizki komplikatua bilakatzen zen, hor behintzat, hor frantses legean edo sartuko litaike arau berri hori eta hori baiko gada, bai ala bai, eta gero ikusi behar dugun nola pusatzen dugun gehiago. Aldaketa handia dela diote sehaskatik, kuadro berezi bat izanen da lehendabizikoz beraz, berri ona dela nabarmendu dute, hala ere, urrats gehiago nahiko lituzkete. Albiste on bat dela, 2017ko lizeoko erreformak Alimaleko atzera pausua ekarri zuen euskara bezalako hizkuntzentzat, eta gainera orduan galdu ziren, egiten ziren azterketa apurrak Baxoan euskeraz, horren ondotik denak indargabetu ziren. Hezkuntza elebidunari aitorpena eginen zaiola adierazi du ministroak eta lehen xehetasunak iragarri ditu, naiz eta dekretu osoa udan zehar argitaratuko dela adierazi duen. Horrela pauso handi bat badela bai, eta egonkorra, iraunkorra ondoko hamarkadentzat, baina ez du bukatu hitz egiten, ekaina bukaera arte bat dugu oharrak igoarazteko. Ikasleek bi berezitasun hautatu behar dituzte Baxoan eta erreformaren arabera, ikasleek horietako bat hautatu ahal izanen dute euskaraz egiteko, bestea frantsesez egin beharko dute. Berezitasun bat eta ahozko proba beraz euskaraz bai, baina ez Baxo osoa. Hala, nahi duguna da, Baxoa naturalki euskaraz izan dadin eta puntxu hori da. Eta bide horretan, egia da, aitortzen diegu, ez da guk nahi duguna, ez da Euskal Herritik eskatzen dena, baina norabide honean doan urrats bat da. Hala ere, 2028an sartuko da indarrean. Urrunegi sehaskaren hitzetan izan ere, bitartean ikasleek Baxoa frantsesez egin beharko dutela salatu dute. Ekainaren 12an egin beharko dute matematikako azterketa adibidez, frantsesez, baina ikasleek desobedientzia ekintza iragarrita dute eta euskaraz pasako dutela adierazi dute. Lehen eguzki izpiekin bertsoek, pilotakadek eta dantzariek zabaldu dute Tulalaika 5. Pagolan. Xiberoko Eperra eta Basabirua ikastolak eta Lartzabaleko Maneix Erdozaintzi Etxart kolegioa sustengatuz, euskera plazaren erdigunean ezartzea du xede. Beste hitzordu bat, markatzen diena, gue famili eta horrentako ikus dezen badela euskara eta plazak hartzen aldela egunean beste eder baten inguian. Domaia atxemaiten dugu izaitea baizik ikastolako hizkuntza bat eta nahi dugu zinez euskara ere plazara eraman. Beraz lehen helburua hori zen, ez da bat ere dirua edo hola egitea ikastolarentzat, da zinez peste egitea euskaraz eta erakustea euskaraz ere plazera hartzen aldugula. Honekin batera euskera ikastolatik harago eguneroko hizkuntza bilakatzeko norberak egindako indarra dela giltza nabarmendu dute, baita bestak hartutako arrakasta ere. Bakoitzak egiten duen indarretan da, ene ustez giltza. Ez da simple, baina indar bat egin behar da, ez baita gure ingurunea hain euskaldun. Gero indarra eman behar da, beti gauza behiak antolatu behar dira, baina bai martxan da eta lehen urtetik arrakasta handia ukan zuen eta pixkat estonatiak ginen. Dantza eta musikagintza izan dira protagonista Xiberoko ikastolen aldeko bestan, goizean bunuztar xoriak, txingilik edota zumatzeko maskaradako aintzindarien ikuskizunez gozatu ahal izan da,
Arratsean berriz, Niko Etxart edota Xabi Solanoren kontzertuez. Niko Etxarten kontzertuko irudi hauekin agurtzen zaituztegu gaur, bihar arte.